Egunon, eta ongi etorri guztioi. Lehenik eta behin nire alboan daukagun Imanol Lasa ekonomia sustapeneko diputatua aurkeztu. Egunon, Imanol. Gaurko agerraldiaren helburua aurtengo adinberri diru laguntza deialdiaren aurkezpena da. Dakizuen bezala adinberri oso proiektu transversala da, aldundiaren barruan departamentu desberdina dauzkagu implikatuta, bai ekonomia sustapena, bai gizarte politikak eta bai proiektu estrategikoen departamentu bera. Dakizuen bezala, adinberri Gipuzkoako proiektu estrategikotako bat da, garrantzitsuenetakoa. Aurreko legealdian etorkizuna eraiki zen aterkipean jaio zena, eta legealdi honetan lantzen jarraituko dugu eta gure asmoa indartzea da. Badakizue azkeneko hamarkadetan mundu asko aldatzen ari dela. Iraultza zientifiko, teknologiko bat jasatzen ari gara, eta honek azken finean gure bizimodua aldatzen du. Lana egiteko moduak, aisialdia, emakumeon papela, osasun arloko aurrerapenak, eta aldaketa guzti hauek azkenen zuzenean eragiten diote demografiaren egitura horri, ez? Gehiago bizi gera, bizikalitatea hobea izango dugu, eta zahartze aktibo bat izango dugu. Eta hain zuzen ere, zahartze aktibo, zahartze osasuntsu hori da adinberrik lantzen duen estrategia. Orainetik, adinekoen etorkizuna aldatzeko erantzukizuna du adinberrik. Zahartze aktibo eta osasuntsu hau bera da kontzeptua berria. Nik esango nuke duela ez hainbeste arte, erretiro eta jubilazioan ondorenengo bizitza, ez gendula orain bezala konsideratzen, ez? Orain bizitza hori bestera batera hartzen dugu. Eta esparru berria izaki, Gipuzkoaren berrikuntza potentzial guzti hori ekarri nahi dugu arlo honetara. Bi ikuspegitatik. Alde batetik ikuspegi soziala lantzen du adinberrik, adinekoen bizikalitatea, jasotzen duten arreta hobetzeko, eta ikuspegi ekonomikotik ere bai. Soziosanitarioa aukera eremua delako RIS3 estrategia dimentsuaren barruan. Silver economy edo zilar ekonomia deitzen dugu eremu aukera hori. Eta adinberrik lantzen duen atal garrantzitsuenetako bada. Testu inguru honetan, zahartzaro osasuntxoa eta aktiboa bermatzeko eta batez ere adineko pertsonen beharrei erantzuteko helburua duten balio proposamen berriak nahi ditu bultzatu adinberri deialdiak. Berrikuntzaren eta eragileen arteko konexioaren bitartez, proiektu eta zerbitzu berritzaileak sustatzen ditu. Gipuzkoan zorionez ekosistema oso aktiboa dugu arlo honetan. Eta eragile guzti hauekin, adineko pertsonen bizikalitatea hobetzeaz gain, Gipuzkoako ekonomia lehiakorrago garatzea du, ekonomia lehiakor bat garatzea du helburu adinberri deialdiak. Badakizue dena bezala, azkenen finean adinberri proiektuari ere eragin diola COVID-19 pandemiak. Geldialdiak, urte honen hasieran izan dugun 6 hilabeteko egoerak, inpas moduan jarri ditu zenbait edo nik uste dut proiektu guztiak, ez? Eta, adinberri ez da salbuespen bat izan, ez? Beretziki eta zuzen ere, zentro fisikoaren eraikuntzari buruz ari naiz. Hala ere, azken honetan badakizue berri positiboak izan ditugula, eta finantzen ikuspegitik begira, aldundiak ere hobetu egin du zerga bilketa aurreikuspena, zorpetze gaitasuna ere badugu, beraz, esango nuke berri positiboak direla. Egoera ez da ideala, badakigu oraindik pandemiaren eraginpean jarraitzen dugula, baina gure erakundek estrategikotzat jotzen ditu erreferizko zentroak, eta adinberri horien artean dago. Kohesio sozialea sakontzea, ekonomia berreskuratzea, horiek dira aldundi bezala ditugun bi erronka eta lehentasun nagusiak, eta helburu hauek gauzatzeko ezinbestekotzat jotzen dugu proiektu estrategikoak bultzatzen jarraitzea. Beraz, adinberriren etorkizuna bermatua dagoela esango genuke. Eta aukera hitz egiten ari geranez, ezin ahaztu Europatik mahai gainean jarri dituzten funtsak, Next Generation funtsa. Dakizuenez, adinberri da, Gipuzkoak funts horietara aurkeztuko duen proiektu estrategikoetako bat, jasangarritasuna, digitalizazioa, erresilientzia dira Europak bultzatzen dituen ezaugarrietako batzuk, eta adinberrik guztiekin bat egiten du. Zeren eta berrikuntza aplikatzen baldin badugu sektore soziosanitarioan, elementu guzti hauek aplikazioz egiten da. Etxean bezalako arreta lortu nahi baldin bada, sektorea modernizatu egin behar dugu,
bide berriak probatu, ekimen berriekin, eta adin berri deialdiaren bitez identifikatu nahi ditugu ekimen berri guzti horiek. Finean, adin berri etorkizuna duen proiektua da, gaur-gaurkoz bultzatzen jarraituko dugun proiektu estrategikoa, eta Europako funtsekin 100% bat egiten duenez, lanean jarraituko dugu, eta funts horiek lortzeko oraindik ere indar gehiago emango zaio. La crisis del COVID-19 parece haber abierto ese debate sobre el modelo de atención sociosanitaria y de cuidados que queremos a futuro. En Guipúzcoa llevamos ya años experimentando y poniendo en práctica medidas innovadoras en ese campo. No nos ha pillado por sorpresa porque ya tenemos una trayectoria consolidada en ese ámbito. Dicho trabajo se viene llevando a cabo de la mano de Adinberri, la estrategia para un envejecimiento saludable nacida en el seno de Etorkizuna Eraikiz. Se trata de un proyecto que desde la Diputación calificamos como estratégico y que vemos indispensable, no solo para construir la Guipúzcoa del futuro, sino también para responder a las prioridades del presente, ahondar en la cohesión social y ayudar en la recuperación económica. Por tanto, es un proyecto que tiene un futuro garantizado, pero que además creemos que tiene todos los ingredientes para reforzarse con los fondos que pueden venir de Europa. Resiliencia, digitalización, sostenibilidad. Adinberri encaja a la perfección con todas estas características que busca Europa para el escenario post-COVID y por ello vamos a pelear para conseguir dichos recursos. Beraz, gaur aurkezten dugun diru laguntza deialdia aipatutako silver ekonomia alor horretan kokatzen da, zahartze osasuntsua eta aktibo horri lotutako jarduera ekonomikoa eta enpresa egitasmoak sustatzea du helburu, eta orain Imanol Lasa diputatuak emango dizue deialdiaren xehetasun guztiak. Imanol? Bai, eskerrik asko, egunon guztioi. Ainoak esan duenarekin bat eginez, gaurkoan Adinberri programako diru laguntzen deialdi berria aurkeztera gatoz, guztira 523.000 euro bidatuko ditugu, ulertuz diru laguntza oso garrantzitsuak direla, eta erronka demografikoaren aurrean negozio eredu berriak sustatzeko eta balio erantziko aukerak sortzeko deialdia da. Helburua azkenean, Gipuzkoaren espezializazio adimenduan aurrera pausoak ematea da. Zahartze osasungarriaren arloan, lurraldeko silver ekonomiaren esparruan identifikatutako aukerekin lotuz, hala nola, bizitza luzerako etxea eta ingurunea, arreta eta zaintza eredu berriak, osasunaren prebentzioa eta sustapena, eta adineko pertsonen zahartze osasungarri eta aktiboa. Informazio guztia dagoeneko Gipuzkoako Foru Aldundiko web horrian dago esekita, eta nola ez astelehenean ere Gipuzkoako boletinean ere agitaratu zen. Hortaz, xehetasun guztiak ere jasota eta aditzera emanda daude. Jakin enpresa interesdunek azaroaren 17 arte ahalko dituztela, beraien eskaerak bideratzeko edo aurkezteko. Laguntza lerro honekin, Gipuzkoako ekonomia sarean, egon daitezken potentzial guzti hori nahi dugu gureganatu, ezta? Bideratu. Hasi produktuak eta zerbitzuak ekonomiaren sektore guztietara egokitu eta integratzetik, eta teknologia aurreratuak hobetutako sistema integratuak sartzeraino. Aurreikusitako aplikazioen artean, beraz, hurrengoak daude besteak beste. Teknologiaren erabilgarritasuna, bizitza independentean laguntzeko etxe adimenduak, inguru irisgarriak, zerbitzuen robotika, osasuna, kultura, trebetasunak, bankuak eta turismo aktiboa. Hortaz, ikusten dezute, Adinberri estrategian jasotzen ditugun hildo guztiak, estrategi guztiak ere kontuan izaten ditugula diru laguntza hauetan. Aurreko deialditik ikasitakoarekin, aurtengo deialdiari ikuspegi berri bat ere eman nahi izan diogu. Alde batetik, bideratuagoa enpresatatik jarduera ekonomikoaren eta enpleguaren garapen eta sustapenera, eta bestaldetik, adinekoen errealitatearen ikuskera
heterogeneago eta anitzago bat ere kontuan daukagu. Hau da, alderdi sanitariotik haratago doana. Hori da, batez ere, oraingo honetan ere, berreskuratu gure garatu nahi duguna. Leno, Ainhoak oso ondo aipatu du, silver ekonomiari lotutako ekintzailetzak aukera handiak zabaltzen ditu, momentu honetan gainera, konsumo publiko eta pribatuari lotutako jarduera ekonomia sustatuz, enplegu berriak sortuz eta digitalizazioaren aldeko apostua dana trakzionatuz. Horren bestez, erronka honek agerian jartzen ditu, Gipuzkoa ereduaren ezaugarri nagusiak, lehiakortasun ekonomikoa eta gizarte ongizatea. Decía que hoy la diputada Ainhoa y yo presentamos una nueva convocatoria de subvenciones del programa Adinberri, que va a estar dotado con más de 523.000 euros. Y el objetivo no es otro que el de promover nuevos modelos de negocio y generar oportunidades de valor añadido ante el reto demográfico, tal y como comentaba Ainhoa. Queremos, por tanto, potenciar la especialización inteligente de Guipúzcoa en este ámbito concretamente, conectando el área del envejecimiento saludable con todas las oportunidades identificadas en el marco del Silver Economy, del que tanto se habla últimamente. La convocatoria apoyará las siguientes actuaciones. Entre otras, desarrollo de oportunidades empresariales para promover la autonomía de las personas mayores en los propios hogares. Adopción de estilos de vida saludables que fomenten la actividad física, una alimentación saludable, el bienestar emocional y las relaciones sociales de las personas mayores. Nuevas áreas de negocio, por tanto, en el ámbito de los cuidados y de la atención sanitaria. Y, cómo no, el desarrollo experimental de productos y servicios culturales y cognitivos ligados a la economía creativa. Así, entre las aplicaciones previstas se encuentran en esta convocatoria la usabilidad de la tecnología, hogares inteligentes que apoyen la vida independiente, entornos accesibles, robótica de servicios, salud, cultura, habilidades, banca o turismo activo. Toda la información ya está disponible en la página web de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Salió también ya publicada esta convocatoria en el boletín de este lunes y todas las empresas y también, como no, entidades del tercer sector que puedan estar interesadas en esta convocatoria van a poder presentar sus solicitudes hasta el 17 de noviembre. Partiendo de la evolución y del aprendizaje continuo de anteriores convocatorias, este año se ha querido imprimir un nuevo enfoque. Por un lado, más orientado al desarrollo y promoción de la actividad económica y el empleo de estas empresas en este sector. Y por otro, desde una visión mucho más heterogénea y diversa de la realidad de las personas mayores, no circunscrita únicamente a los aspectos más sanitarios, que es de los que hablamos últimamente en relación a esta pandemia. Creo que también en lo que es la estrategia de Adinberri, lo venimos comentando desde el inicio de esta legislatura, entendemos que cuando hablamos de nuestros mayores no solamente tenemos que atender la cuestión sanitaria o el de los cuidados. Hay otros aspectos tal como se está viendo en esta convocatoria. Este programa, por tanto, pretende maximizar todo ese potencial ya existente que tenemos en el tejido económico de Guipúzcoa. Ese emprendizaje ligado a la Silver Economy supone una magnífica oportunidad para el territorio para seguir generando actividad económica asociada al consumo público y privado, a crear nuevas oportunidades laborales también en este sector y traccionar toda la apuesta por la digitalización que va a ser clave, como se está observando, para superar la crisis económica actual. Este reto ejemplifica mejor que nadie esa apuesta que está haciendo la Diputación Foral de Guipúzcoa por sus proyectos estratégicos. Adinberri es uno de ellos, con los que una vez más ponemos en la palestra. Desde luego identificamos como una prioridad absoluta de esta Diputación, porque yo creo que detrás de Adinberri, de esta convocatoria, lo que existe es todo un modelo de Guipúzcoa en donde claramente nos encontramos con una moneda de dos caras: la competitividad económica por un lado y el bienestar social por otro. Hori da, zateko genukan guztia, hemendik aurrera, zuen galderei erantzuteko prest.
Kaixo, egun on bioi. Bueno, komentatu nahiko nuke ere, deialdi hau ere bat egiten duela adinberrik lantzen nahi den silver ekonomiaren estrategia, ez? Lehen urten hasitako estrategi bada eta 4 fasetan oinarritzen den estrategia. Beraz, momentu honetan, bigarren fasean gaude murgildurik, lehenengo fasea izan zen gehiago, bai eskaria eta eskaintza konektatzeko zeintzuk behar eje traktoreak izan beharko genituzken konexio hori egin ahal izateko, eta bigarren fase honetan, horretarako lantalde dinamika batzuk burutu genituen, lehen urte amaieran, bai eskari eta eskaintza ordezkatuz, eta orain bigarren fasean gaude murgildurik, eta bertan, asmoa da, marko estrategiko hori definitzea, ez? Hau da, zer dan silver ekonomia Gipuzkoan, zer esan nahi duen, ez? Nola dimensionatzen dugun alde batetik, hau da, ze enpresak dauden, ze tamainakoak, ze momentu edo egoeran dauden, hau da, produktu espezifikoak o zerbitzu espezifikoak dituzten segmentu honetara bideratuta, eta horrela ez bada, etorkizunean ere hori horrela ikusten duten, aukera bezala ikusten duten. Beraz, marko estrategiko honen definizioa azaroaren hasieran izango dugu, eta esan nahiko nuke hori oso bat datorrela estrategi honekin, ez? Lantzen nahian estrategi honekin. Ondoren, 3. eta 4. faseak izango ditugu, 3. ja saiatuko gera baliokateak definitzen, Gipuzkoan identifikatzen ditugun espezializazio nitxoien baliokateak definitzen, eta pixkanaka detaile guztiarekin nitxo bakoitzean behar diren, baliokate horretan behar diren, dauden beharrak eta identifikatzen. Esan duen bezala, eskari eta eskaintza hori konektatu ahal izateko. Beraz, koherentzi badaukala deialdi honek adinberri estrategian, lantzen egian, silver ekonomi estrategiain zuzen ere, erronka hau. Bai, erabat ados, eta nik esan nungo nuke, aipatu dugun bezala, deialdi honekin landu nahi deguna dela, ekimen berri horiek, proiektu horiek, eta atzean dauden bai enpresak eta bai 3. sektoreko eragile horiek pixka bat identifikatzea. Nik uste bat atozela, paraleloan egiten ari gerela, eta horrekin indartu egiten dula estrategia. Egunon guztioi eta bukatu zaten baten dugu gorko adierazpena.